Arratsalde on denori eta ongi etorriak Alberto Handiaren ospakizun honetara. Eskerrik asko guztiei ekitaldira etortzeagatik. Zientzia eta Teknologia Fakultatearen izenian ongi etorria ematen diet ikastegiko 49. promozioko graduatuei, zuei gehienoi, eta 20-21 ikasturteko promozioko master tituladunei ere. Ongi etorria ematen diet baita Euskal Herriko Unibertsitateko Bizkaiko kampuseko errektore ordeari, Gorka Morenori, Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate Politika eta Koordinazioko zuzendariari, Miren Artarazi, gaur hemen mahaikide dugun Zientzia eta Teknologia Fakultateko ikasle ohiari, Maria Jose Rodríguez Villar, Zientzia eta Teknologia Fakultateko idazkari akademikoari, Aresatzu Sobiegari, gainontzeko agintariei, fakultateko kideei, sari berezia lortu duten egresatuei, graduatu eta masterdun berriei eta beraiekin batera bideo streamingaren bidez jarraitzen ari diren senidei eta lagunei. Segidan, idazkari akademikoak 2009-20 ikasturtean graduko ezohiko saria lortu duten ikasleak deituko ditu. Bizkaiko kampuseko errektore ordeak eta fakultateko ikasle ohiak, Maria Jose Rodríguezek, diploma bana emango die eta baita ere opari bana ikastetxeetan izan duten etekin bikaina eskertzeko. Cuando vengan, ez da, sí. Zuk eman behar diozu, zuk hor dauzkazu, barkatu, hau dago sari bereziak, eta izen. Aresatz, ez den zuten. Bai, orain bai, barkatu. 2019-20 ikasturteko ezohiko sariak hauek izan dira. Fisikako eta ingenieritza elektronikoko gradu bikoitza, doble grado en física ingeniería electrónica, Ainize Barrainkua Agirre. Biologia gradua. Biologia gradua, grado en biología, Sara Otegi Garmendia eta Unai Ortega Barrueta. Biokimika eta biologia molekularreko gradua, grado en bioquímica y biología molecular, Laura Merino Cacho eta Aritz Pérez Burugorria. Bioteknologiako gradua, grado en biotecnología, Iñaki Manuel Arza Garmendia eta Naiara Gutiérrez García. Fisikako gradua, grado en física, Jon Ortuzar Andrés. Ingenieritza elektronikoko gradua, grado en ingeniería electrónica, Cristian Fernández Fernández. Ingenieritza kimikoko gradua, grado en ingeniería química, Elena Gómez Bravo. Matematikako gradua, grado en matemáticas, Xabier Cillero Velasco. Kimikako gradua, grado en química, Gorka Garaigoñi eta Inés Baciero Hernández. Orain, 2020-21 ikasturtean, espediente akademiko onenak lortu dituzten graduatuak, idazkari akademikoak oholtzara diploma eta oparitxo bat jasotzera igo daitezen deituko ditu. Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate Politikako eta Koordinazioko zuzendariak eta ni neuk emango diegu diplomak eta oparia. 2020/21 ikasturteko espedienterik onenak hauek izan dira graduz gradu. Fisikako eta Ingenieritza elektronikoko gradu bikoitza, doble grado en Física e Ingeniería Electrónica, Guillermo Hijano Mendizábal. Zuk egin behar duzu. Ez, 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 ez. Bueno, hasiko naiz honekin. Barkatu, zuretzako. Zorionak, zorionak. Zorionak. Hauek kendu hausnartzeko. Biologiako gradua, grado en Biología, Julene Gómez Vicioso. Biokimika eta Biologia molekularreko gradua, grado en Bioquímica y Biología Molecular, Maialen Arribas Galarreta. Bioteknologiako gradua, grado en Biotecnología, Ainhoa Romo Bera. Fisikako gradua, grado en Física, Aitor Vicente Cano. Geologiako gradua, grado en Geología, Nora Santos Loyola. Ingenieritza elektronikoko gradua, grado en Ingeniería Electrónica, Eneko Ruiz Fernández. Ingenieritza kimikoko gradua, grado en Ingeniería Química, Josu López García. Matematikako gradua, grado en Matemáticas, Rodrigo Federico Blanco Betes. Kimikako gradua, grado en Química, Jon Napal López de Zubiría. Llegados a este punto, la secretaria académica nombrará a los coordinadores de cada grado. Para que suban al estrado y procedan a llamar al mismo a todas las integrantes y todos los integrantes de la promoción 49ª, que recibirán sus diplomas de mano de las autoridades de la mesa. O sea, que orduan hasi beharko gera, hauek, tenéis que nos quedar nosotros. Hori. Biologiako graduan, Iñigo Azua irakasleak deituko ditu 2020/21 ikasturteko egresatuak. Martín Aguirre Gómez. Guztiak, bosnaka. Izaskun Elena Belmonte Fernández, Jokin Belmonte Torres, Beñat Bilbao Benito eta Mikel Bilbao Burgaña. Hurrengoak. Ane Vitoria Blanco Peña, Idoia Bueso Anguita, Gaizka Carregal Aldanondo, Itxasne de la Torre Sánchez eta Sara del Palacio Cimas. Haizea Elorriaga Nájera, Maite Ergin Gamazo, Jon Fernández Egileor, Itxaso Fernández García eta Patricia Fernández Moreno. Bai, bai, bai. Marta García Castrillo, Pablo García Clemente, Galder García Gaviola, Marta Godez Blanco eta Íñigo Gómez González. Julene Gómez Vicioso, Aitor Guisasola Serrano, Goizalde Hernando Ubiagereka, Paula Ibabe Azkarate Azkazua eta Ane Jauregi Cano. Aitor Jauregi Urrutia, Amaia Leonet Calvo, Judith Llanes Escalada, Irene Marco del Prado eta Maialen Mendigutxia Audikana. Leire Mendiola Zabaleta, Patricia Merino Barrio, Usue Moreda López, Aitziber Olano Arbulu eta Daniel Pérez Martínez. June Rebollo Romero, Oier Rodríguez Ereñaga, María Belén Romero Suárez, Nerea Rubio Etxazarra eta Casilda Rueda Martínez Aintzane. Irene Sainz de la Maza Martínez, Maitena San Juan Ansoleaga, Miren Itxaso Santiago Vela, Oiane Sarasazua Zua, Azu, barkatu, Alaia, eta Flor Ofra Uriarte Pazos. Eta bukatzeko, Iñigo Uriarte Urruñuela, Lucía Urquiola Azpiazu, June Zabala Zamakona, Izaro Zelaia Corraleche eta Asier Urrosola Ugalde. Zorionak guztioi. Biokimika eta Biologia molekularreko graduko egresatuak Cesar Martin irakasleak deituko ditu. Madalena Ribas Galarreta, Elena Aurrekoetxea Pumar, Leire Vergara Muguruza, Leire Cabodevilla Melero, Aroa Elortza Pairós. Naroa Fontal Moa, Maider Garbisu Albisu, Iñigo Hierro Rivero, Arrate Holgado Torres, Naroa Ibarra Aizpurua. Naia Ibarrondo García, Maialen López Palma, María Manterola Larrañaga, Ainhoa Molins Bengoetxea, Asier Ochoa García. Marina Ozaya Castro, Eric Paco Barrio, Joana Peña Suárez, Jone Salvador Moya y Dativo Sánchez González. Jon Soler Gabilondo, Nagore Torres Durán, Maddi Urdangarín Hoyo, Ander Uribarri García y Carmen Velázquez Álvarez. Julen Viana Errasti eta Natalia Villar Gómez. Zorionak guztioi. Bioteknologia graduan, 2020/21 ikasturtean izandako egresatuak Begoña González irakasleak deituko ditu. Ainhoa Alonso Pardavila, Idoia Álvarez Ajuria, Oihane Álvarez Polo, María Arce Guerrero, Iker Arriaga Sáez. Sara Arrieta Larrañaga, Andoni Casen Gil, Asier Colado Basallo, Eunate Eizagirre Egidazu, Patirke Ibarrondo Mendiola. Ane Corta Marcos, Mikel Lana Alberro, Aitana Merino Pérez, María Molina Rico, Unai Montejo Insausti. Ignacio Niño Santana, Noelia Ruiz Alonso, Ainhoa Santos Martín, Sara Binakua Conde, zorionak. Fisikako eta ingenieritza elektronikoko gradu bikoitzean izandako egresatuak, Jose Miguel Campillo irakasleak deituko ditu. Paola Álvarez Camacho, Xabier Arrieta Aristi, Alex Cobo Zarzuelo, Iker Elkarte Mínguez, Mikel Elorza Romera. Erlaitz Gómez Castrillo, Guillermo Hijano Mendizábal, Naroa Ibarra Aizpurua, Jorge López Rubio, Jon Mata Echaniz. Jon Otegi Bordeje, Iñigo Poncela Vicente, Mireia Sainz Menchón, Leire Sánchez Dueñas, Eneko Sotomayor Pego. Ander Fernández Lotina. Ander. Zorionak guztioi. Fisikako graduan, Jose Miguel Campillo. Gero, gero, gero. Jose Miguel Campillo irakasleak deituko ditu pasa den ikasturteko egresatuak. Alatz Álvarez Aedo, Lorea Armendariz Martínez, Ibon Azpiri Martínez, Iker Bernaola da Silva, Ainhize Biteri Uribarren. Álvaro Francisco Bovendert Hurtado, María Cea Fernández, Asier Collado Basallo, Aitor Erkoreka Pérez, Maitane Fariñas Argoitia. Laura Fernández Bafino, Lucía Fernández Casado, Beñat Bilbao Landa, Asier Garay Sagardui, Iker González Geregi. Iñaki Iriarte Zendoia, Iñigo Juanicorena Berasategi, Ethan James Larsen Adiego, Libe López Arandia, Jon Molinos Laborda. Raquel Nicolás del Álamo, Malena Núñez Martínez, Amaya Raskin Lizarraga, Irene Rojo Pollatos, Aitor Ruiz de Austria Izaguirre. Nerea Saiz Baz, Paul San Sebastián Sein, Mikel Sánchez Arregui, Lorea Sánchez Fernández de la Rea, Isaac Sarasúa Antero. Mikel Sarasua Etxeberria, Ania Tato Iglesias, Mireia Tena Zuazola Zigorraga, Borja Barona Uriarte, Aitor Vicente Cano. Zorionak guztioi. Geologiako graduan, Arantxa Bodego irakasleak deituko ditu pasa den ikasturteko egresatuak. Bueno. Geologia graduko egresatuak, egresados en geología, Antonio Alfonso Calvo, Cristina Gutiérrez de Diego, Aitor López Marcos, Nora Santos Loyola eta Jon Zamayoa Korta. Zorionak. Claro, eske bakoitzak dauka orden bat. Claro, irakurri behar dira bost eta bost. Tituluak dagoz horrela jarrita. Ingeniaritza elektronikoan izandako egresatuak Estibaliz Asua irakasleak deituko ditu. Manes Alcorta Opetegi, Joseba Bikandi Fernández, Iker Camiroaga Yanguas, Nekane Fernández Iglesias eta Josu Fernández Maeztu. Asier Ortiz de Mendibil Jausoro, Ane Ortiz de Zárate Díez, Unai Romo Zulaika, Eneko Ruiz Fernández eta Ireide Seijo Razkin. Eta azkenik, Irune Zubiaga Hamar. Zorionak denoi. Ingeniaritza kimikoko graduan, 2020-21 ikasturtean izandako egresatuak Javier Ereña irakasleak deituko ditu. Maider Abajo Ruiz de la Illa, Gorka Alba Erazo, Oihane Alconada Arciniega, Olatz Alday Albizu eta Blanca Esther Bustero Sabaz. Cristina Cámara García, Irune de Perosanz Suárez, Raquel Estebanez García, Itxaso Guzmán Lafuente, Josu López García. Alba López Sánchez, Elena López Santos, Idoia Mármol Puente, Javier Robredo Domingo, Alba Sánchez Domínguez. Izaskun Serna Tamayo eta Daniel Urricelqui Goñi. Zorionak guztioi. Matematikako graduan, Ana Maria Valle irakasleak deituko ditu 2020-21 ikasturteko egresatuak. Iker Arandia Mendizábal, Nerea Arregi Urmeneta, Pablo Arroniz Duque, Inés Baceiro Hernández y Marta Berganzo Plazaola. Rodrigo Federico Blanco Betes, Mikel Blanco Rodríguez, Carmen Bonilla Urturi, Sarai Kortajarena Zubiri y Itxaso Cubería Etxebarria. Naiara de la Fuente Azpeitia, Itxaso Gabiola Foruria, Peru Gabirondo Aranguren, Gaizka Garrote Bide e Irati Gastesi Orbegozo. Amaia Elisa Girat Castellano, Iratxe González. Ah. Se están atascando ahí. Iratxe González Conde, Sheila González Rodríguez y Eider Gonzalo Herrera. Ainhoa Herrera Gil, Íñigo Jiménez Giga, Ane Laforga García, Nere Larrea Aguirre y Ainhoa Lasa Muñagorri. Alaia Loidi Gorostidi, Guillermo Martínez García de Vicuña, Ignacio Martín Muñoz Zulaika, Ane Matabuena Zugasti y Begoña Melcón Hernández. Kepa Oiartzun González, Unai Olaz Bengoa, Maialen Otamendi Garitano, Unai Pérez Alberdi y Ainhoa Rodríguez Valencia. Sinsú Pablo Vadillo Berganza y Aitor Núñez Granado. Zorionak denoi. Kimika graduan 2020-21 ikasturtean izandako egresatuak Eider Goikolea irakasleak deituko ditu. Kimikako egresatuek, los egresados en química son Isabel Aedo Allende, Cristina Alonso Ameyugo, Leire Arana Pascual, Naia Barandika Pérez eta Leire Basterra García. Iraitz Bilbao Blasco, Claudia Caballero Mínguez, Mikel Calderón Gortázar, Ainara Cirión Pérez, Leire Coloma Coloma. Itxaso Elizegi Fernández, Garazi Ereña Beti, Egoitz Fraga López, Master Bijaia Gandoza Ormaetxea, Paula García Balaguer. Laura García Oujo, Zuriñe García Román, Garazi Garitaonandia Uribe, Ales Gorospe Raya, Jon Guisasola Uriarte. Nerea Adriana Igartua Mendia, Nerea Landaluce Álvarez, Itxaso López García, Patxi López de Calle Etxabe, Iñaki López de Muniain Arroniz. Oier Luis Lizarraga, Iratxe Mangana Llaguno, Ane Martín Ayerdi, Sara Martín Ramos, Sandra Mena Gutiérrez. Amaya Moreno Calvo, Karam Nader Prisionero del Pozo, Jon Napal López de Zubiría, Natalia Ortueta Mateo, Brian David Rocano Merchan. Lander Rodríguez Castaño, Andrea Ruiz Escudero, Markel Sáez Cantera, Anemiren Salomón Cano, Asier Santamaría Zorita. Xabier Sarratea Goizueta, Zuriñe Serna Burgos, Aratz Urrutia Lekue, Mikel Veiga Fernández, Gaizka Ventosa Zaldívar. Eta azkenekoa, por último, Alasne Vicente Rocillo. Zorionak danori. Bueno, eseriko gara? Eseriko gara. Ah, bueno, bueno. Listo, bueno, chicos, eseriko gara hala eta guztiz ere, ze nik hemen behar ditut, zuek eseri. Agian baten batek eskatzen ditu. Ah, bueno, ez dago problemarik, hori ez dago. Bueno, ahora nos vamos a sentar un momento para levantarnos a continuación. Oh, hemen daude, master bat, bai, bai. Para levantarnos a continuación, porque esto de estar de pie todo el tiempo es duro, ¿eh? No es sencillo. Ahora la vicedecana de posgrado Recursos Humanos y Economía, desde el atril, llamará a los titulados de la promoción del curso 2021 a que suban al estrado a recibir el diploma de máster y nombrará asimismo a los mejores expedientes de la citada promoción. Máster en Agrobiología Ambiental, Irati Jurko González, Aitor Sáez de Cerain Albizu, mejor expediente. Máster en Biodiversidad, Funcionamiento y Gestión de Ecosistemas, Eneko Elcano Seminario, Kelinanzi Huamantumba Benavente, Unai Ortega Barrueta, Irantzu Urroz Sanz. Máster en Biología Molecular y Biomedicina, Marina Durán Gallego, Cristian Alfredo Gallardo Arce, Irene Luengas Escuza. Máster en Ciencia y Tecnología Cuánticas, Miquel Anzola Martínez, Eneko Aranguren Ruiz, Hilario Espinós Martínez, mejor expediente, Santiago Llorens Fernández. Máster en Gestión del Paisaje, Patrimonio, Territorio y Ciudad, Andoni Mateos Cabero. Máster en Ingeniería Química, Usue Núñez Larrauri, Leire Olazar Barona. Máster en Nuevos Materiales, Aroa Marcos Casado, Aritz Villar Luque. Máster en Química Sintética e Industrial, Miren Larí Alonso, Antón Igartua Pisonero del Pozo. Orain, mahaian dauden pertsonei hitza eman aurretik ni neuk zuzenduko natzaizue. Gaurko eguna, Zientzia eta Teknologia fakultaterako oso egun handia da. Bizitzako azken urteak fakultateko gela eta laborategietan partekatu dituzuen 49. promozioko ikasle egresatuontzako ere gaurko eguna oso garrantzitsua da, ikusi dugun bezala gainera. Oroitu zaitezte gure fakultateko gradu bat egiteko erabakia hartu zenuten egunaz. Seguraski, orain arte hartu behar izan duzuen erabaki garrantzitsuenetariko bat izan da. Gainera, gure datuen arabera, zuetako gehienok bokazioz aukeratu zenuten gure fakultatea. Bai zuen ekimenez, bai fakultateak eta unibertsitateak egiten dituzten ekimen desberdinek eraginda. Fakultatean urte hauek eman ondoren, zuek gehienok fakultatea utziko duzue. Eta hala izan behar du, bizi legea da. Eta espero dut, eta nahi dut, zuen bide berriari ekiteko elkarrekin egon garen urte hauek baliagarriak izan zaizkizuela. Etorkizunak lainoak iragarri arren, begiratu etorkizunari zuzen-zuzen gradu ikasketetan zehar egin duzuen bezala. Izan ere, eskuratu duzuen ezagutza multzoa kalitatezkoa da. Eta oso zutabe ona gaur egungo gizarte aldakur honetan, zuen lanbizitzan izango duzuen lanbide espezializazioak izango dituen bide ezezagunetara egokitzeko. Espiritu kritikoa garatzeko gai izango zareten profesional gisa ikusi nahi zaituztegu. Horretan ahalegindu gara. Espiritu kritikoa oso garrantzitsua izango da bai zuen etorkizunerako, bai biziko zareten gizarterako ere. Alberto Andiaren aitortza ekitaldi honetan, Zientzia eta Teknologia Fakultateko graduetan egresatu diren 49. promozioko graduatuak ez daude bakarrik. Zientzia eta Teknologia Fakultateko masterretan 2020-21 ikasturtean egresatu direnak ere gurekin ditugu. Masterreko ikasleak egun fakultateko beste ikasle guztien onurak eta galerak dituzte. Beraz, hemendik aurrera Alberto Andiaren ekitaldi honetan fakultateko masterretako ikasleek ere graduetako ikasle jasotzen duten aitortza jasoko dute aurten jaso duten bezala. Duela bi ikasturte gure zentroaren urrezko ezteiak ospatu genituen Eta 50. urteurrena erabili genuen gizarteari jakinarazteko fakultatearen existentzia oso garrantzitsua izan dela Euskal Herriaren garapenerako. Zientzia eta Teknologia Fakultatea ikerketa arloan UPV EHUko eta Euskadiko erreferente sendoa da. Baino ez gara horretara mugatzen. Irakaskuntza arloan ere erreferente gara, eta zuek eta zuen aurrekoak zarete horren adibide argia. Gainera, ezin dugu ahaztu azken urte eta erdi luzean pandemiak gizarte osoari gogor erasotu gaituela. Gizarteari ez ezaguna zitzaion erronka bati aurre eginez behartuz eta zuek ere, egresatu berriok, aurretik pentsa ezinezko bapateko unibertsitate hezkuntza ezberdin batera moldatu beharra izan duzue. Oso harro nago urte terdi lazgarri horretan erakutsi duzuen arduragatik. Pandemiak gogor erasotu du gizarte osoa, eta baita fakultatea ere, bereziki hasieran, oraindik zer zetorren ez genekienean. Baina hortik aurrera, fakultate osoaren eta horren zati den ikaslegoaren portaera eredugarria izan da. Zientzia eta Teknologia fakultatea COVID-19 pandemiaren ikuspegitik oso toki segurua izan da, unibertsitate osoa bezala esango nuke. Ziur naiz, portaera eredugarri hori ikasturte honetan ere jarraituko duela, eta pandemiak burua altxatzen badu ere gaindituko dugula. La sociedad actual está inmersa en un cambio continuado y sus demandas se están multiplicando y diversificando constantemente. Razón por la cual las exigencias del mercado laboral han ido cambiando en las últimas décadas. Tened en cuenta que estamos inmersos en un mundo globalizado en el que en un momento dado nos podemos plantear cuestiones que hace un par de años carecían totalmente de sentido. Por ejemplo, hoy nos preguntamos, ¿qué vamos a cenar por Nochebuena? Es una pregunta que hace 2 años carecía totalmente de sentido, pues su respuesta era clara, lo de siempre. Estas Navidades, por el contrario, el salir de la pandemia y la globalización en la producción y distribución de mercancías llenan de sentido esta pregunta. Acaba de terminar, de hecho, más o menos ahora, si es que no lo han retrasado, en principio era de terminar a las 7 de la tarde, la COP26, es decir, ahora mismo. Los resultados acordados para hacerle frente al cambio climático quizá no sean los esperados, pero es evidente que el esfuerzo de colaboración, de solidaridad global en la sostenibilidad del planeta se está haciendo cada vez más patente. Hemos tenido con nosotros esta misma semana al profesor Yvo de Boer, el secretario ejecutivo de la Convención Marco de las Naciones Unidas sobre el Cambio Climático, quien nos ha mostrado que esta es una crisis muy, muy, muy real y que para avanzar en su solución hemos de afrontarla transitando hacia nuevos modelos público-privados en los que la honesta colaboración desde distintos sectores sea la base y no se deje a nadie en el camino o sin dejar a nadie en el camino. Habéis obtenido la titulación en un momento en el que el futuro está por hacer y las personas con titulación de grado y máster, como vosotras y vosotros, serán las que en gran medida lo conformarán. Esta es una gran oportunidad que se os abre nada más terminar los estudios y tengo la certeza de que esta gran oportunidad servirá para que conforméis una sociedad más inclusiva, sostenible e igualitaria. Para muchas y muchos de vosotros, conseguir el grado no ha sido fácil. Diréis que ha sido duro, sin embargo, habéis adquirido en esta facultad una maleta de conocimientos con bases muy sólidas y una actitud firme para la resolución de problemas, y estoy seguro que os ayudarán a afrontar de una manera muy adecuada la conformación que antes he citado de la sociedad del futuro. No quiero olvidarme de vuestras familias y allegados en un día como hoy. Estoy seguro que están muy felices por la titulación de grado o de máster que habéis logrado, aunque al mismo tiempo con un pequeño disgusto por no poder estar aquí presentes con todos vosotros y nosotros, arropándoos. Lo entiendo perfectamente y pido disculpas. Pero al no poder utilizar el aula magna, en el que acostumbramos a realizar este emotivo acto, debido a las limitaciones que ha impuesto la pandemia, el aforo de esta sala, el segundo mayor aforo de la universidad, no es suficiente para que puedan estar presentes. Como mal menor, están pudiendo seguir el acto mediante streaming, que aunque no sea lo mismo, les da la posibilidad de veros, Recibir las becas y diplomas en reconocimiento de haber logrado la titulación de grado o máster correspondiente. Puede que muchos de estos comentarios que he realizado no tengan excesiva importancia para vosotras y vosotros, y que mis experiencias se parezcan poco a las que os va a tocar vivir, razón por la cual le voy a dar la palabra inmediatamente a una brillante y joven matemática, María José Rodríguez, doctora en matemáticas que estudió en esta Facultad de Ciencia y Tecnología y actualmente es la directora de Control Global del Riesgo de Caja Laboral. Por favor, María José, tuya es la palabra desde el atril, por favor. Orain bai? Kaixo. Bueno, antes de comenzar y mientras aún consigo mantener vuestra atención, me gustaría dar las gracias al señor decano, Fernando, eskerrik asko, ohore handia bat da niretzat hemen egotea, benetan esaten dizut. Y me siento muy honrada de estar hoy aquí con vosotros y además a mí me hace una especial ilusión porque se da la coincidencia de que algunos de vosotros os veo en el trabajo a diario y espero a algunos de vosotros más veros a partir de ahora. Cuando Fernando me solicitó que os acompañase hoy y me senté ante el folio en blanco que pretendía contener este discurso, estas palabras, pensé en abrir Google, teclear discurso para entusiasmar científicos en una ceremonia de grado. Seguro que iba a encontrar respuestas, eso ya lo sabía. Pero entonces lo pensé un minuto más y cerré el ordenador automáticamente. Limitarse solo a eso, que lo sepáis, ya lo sabéis, no es ser un buen científico. Creo que debemos ser auténticos, debemos ser creativos, devolver, aportar, pensar, compartir. Y todo eso en cualquier proyecto de los que llevemos adelante. Así que en este discurso, que es para vosotros, pues no iba a ser menos. Entonces intenté hacer memoria de mi ceremonia de graduación allá por 2000, me costó hasta pensar el año, 2002. Y pensé en el ponente que aquel día habló, no conseguí recordarlo. Recuerdo la banda sonora que hoy no se ha puesto, y fue Carros de Fuego, y recuerdo cómo me sentía. Me sentía ilusionada, asustada, había un espacio de probabilidades de muchos eventos y, desde luego, la probabilidad del espacio nulo a estar yo hoy aquí hablando ante vosotros. Eso yo no lo contaba, desde luego. Recuerdo que me sentía orgullosa, tenéis que estarlo. Tenéis que sentir un gran orgullo de ser científicos, de ser graduados en ciencias. Es que no es para menos, no es sencillo y no lo consigue cualquiera. Aquel día, cuando yo estaba sentada, como estáis hoy vosotros, pensaba que mis años de estudiante en esta facultad ya, con eso lo había superado todo, porque había superado exámenes de álgebra, de topología, de geometría, de análisis, que vaya tela, tela, tela. Entonces yo ya lo creía superado casi todo. Inocente de mí. La vida te va poniendo más retos. Pero lo que no sabía, y es que esta facultad, Fernando lo ha denominado, nos da una maleta de saber, yo lo denomino superpoderes. Esta facultad, a todos los que pasamos por ella, nos da superpoderes y los iréis descubriendo por vosotros mismos. Pero yo pienso que la capacidad de analizar cualquier tipo de información, representarla de manera sintética, añadir preguntas que de manera secuencial van apoyando los argumentos para encontrar, con las restricciones adecuadas, soluciones a los nuevos problemas a los que nos enfrentamos y, además, conseguirlo de manera satisfactoria. De verdad, creedlo. Tenéis una sólida formación, tenéis muchos recursos, tenéis energía, así que eso, desde luego, son superpoderes. ¿Y qué puedo añadir yo después de deciros todo esto? Y me queda un rato de discurso. Pues que con absoluta sinceridad, en distintas etapas de mi vida, tanto en los periodos que he pasado en el mundo académico como en los periodos en el mundo empresarial, en todos esos momentos he pasado por distintos proyectos de gran crecimiento intelectual, pero sin duda el denominador común a todos esos proyectos son las personas que me han servido de referente y que me han apoyado en cada uno de ellos. Y empiezo por esta facultad, con un gran reconocimiento y un gran debe que tengo en mi vida. En esta facultad, desde mis primeros años en ella, conté siempre con la escucha atenta y cariñosa de Marta Macho, y que fue ella quien al final de la licenciatura, cuando yo no sabía qué hacer con mi vida, pero sabía que me gustaba la economía y las matemáticas aplicadas al mundo económico, Fue ella la que me dedicó horas para ayudarme a encauzar mi proceso de candidatura a distintos doctorados y a obtener la vacante como profesora ayudante en la Universidad Carlos III que finalmente conseguí. En definitiva, esta facultad sé, porque ya lo he visto hoy aquí, que además de superpoderes os ha dado mentores, os ha dado referentes, grandes profesores con los que habéis contado todos estos años. Además, os ha dado amigos de los que duran varias décadas, por lo menos dos, que a mí me van durando. Después de eso, llegó mi etapa en el Departamento de Econometría, en la Carlos III, como ya os he comentado, y que me perdonen los economistas que estén en la sala o los que estén conectados, pero allí me encontré grandes economistas, y luego me los he encontrado en la vida real, que son capaces de, con 15 ecuaciones y 3 incógnitas, encontrar solución única. Y eso, además de ciencias, es arte. Y allí de nuevo encontré grandes referentes. Encontré otra gran mujer, grande, grande con mayúscula, catedrática en econometría, inteligente, amable, entusiasta y, sobre todo, comprometida con los nuevos talentos que llegaban a sus manos. Ella simplemente es mi directora de tesis, Esther Ruiz, con quien las horas a deshoras y el esfuerzo pasaba muy rápido, pasaban más las deshoras y las horas que los minutos, más rápido. Y aunque dejé el mundo académico sin terminar la tesis y con papers en referís para irme a trabajar al mundo empresarial, con grandes referentes así y con el apoyo de un gran departamento, pues las tesis acaban cum laude y los papers publicados. Es lo que te ayuda el trabajar en equipo con grandes personas entusiastas de su trabajo. Y si esta facultad nos da superpoderes, en la Carlos III, desde luego, aprendí a usarlos, impulsaron mis ansias de aprender, la búsqueda de la excelencia y me dio contexto. Yo os he citado dos grandes mujeres de mi vida académica y a partir de ahí empezó mi andadura en el mundo empresarial, en el mundo bancario. Y a partir de aquí me toca citar hombres, porque en mis 15 años de experiencia en el mundo bancario, primero empezaron presentándome a un puesto de técnico cuantitativo de riesgos de mercado, que yo no tenía muy claro lo que era, pero yo allí me presenté, en BBVA, en Madrid, en una sala de esas de las películas donde dicen compra, vende, que pin... Bueno, pues allí fui yo. Les había enviado mis artículos de investigación, eso sí, pero en la entrevista no me preguntaron nada de eso. Pensé que me había equivocado de entrevista, de hecho, que si sabía de trading algorítmico, de un montón de cosas que yo no tenía ni idea ni había oído hablar. Pero al final de la entrevista, uno de los allí presentes, Sebastián Oliver, me pidió opinión sobre dos cuestiones que le estaban dando quebraderos de trabajo en su día a día dentro del banco. En uno de los problemas que me planteó, a mí se me ocurrió que una aproximación por spline bicúbicos podría venirle bien, y de eso le hablé. Y la segunda sí que me gustó. El segundo reto me presentó una ecuación que es que era de estas preciosas, maravillosas, en derivadas parciales. Casi parecía una ecuación de ondas, pero no. Ahí estaba la dificultad. Y con los superpoderes que te da haber cursado una asignatura en esta facultad sobre resolución numérica de ecuaciones en derivadas parciales, pues te enfrentas a una entrevista de trabajo en una empresa. Y ahí, pues, mi curso con Javi Duandikoetxea, pues, tuvo su encanto con aquel hombre y empecé a trabajar en BBVA. Y allí aterricé al mundo real y a las limitaciones muchos de los conceptos que hasta entonces había trabajado en el plano teórico. Y empecé a trabajar en un equipo multidisciplinar que te aporta mucho en crecimiento, en entender a los demás, en impulsar equipo, en tolerar. Fue una gran experiencia. Y entonces, a partir de ahí viene mi momento actual. Mi trayectoria profesional en Laboral Kutxa, Caja Laboral, que ya viene a ser de más de 14 años, en la que estoy rodeada de gente como vosotros, un equipo de matemáticos, ingenieros, físicos, informáticos, economistas cuantitativas, que son personas entusiastas, que son personas comprometidas, que disfrutan del éxito, sobre todo cuando es compartido. Ayudan a sus compañeros, alaban los momentos de genialidad del otro, le apoyan, le respetan. Son un dream team del que estoy orgullosa. ¿Qué voy a decir? Tendría que deciros aquí, os he dicho unos cuantos nombres, pero en este momento tendría que pararme y sacar una lista de más de 20 y se me olvidaría alguno, ¿no? Es mi etapa como directora de Control Global del Riesgo en Laboral Kutxa, que sin duda ha necesitado de las tres anteriores para llegar, crecer, consolidarse, y empieza simplemente metiendo los datos en la web @.., laboralkutxa.com. Empezó así. Ahora hay videoconferencia, teletrabajo, el teletrabajo ha avanzado mucho, pero a mí me llamaron para una entrevista en Arrasate y me vine desde Madrid a Arrasate a hacer una entrevista de trabajo. entonces Caja Laboral, y allí me esperaba Koldo Berganza, quien era entonces el director de Control Global del Riesgo, la posición que hoy ocupo yo. Me escuchó pacientemente todo lo que le conté de cómo trabajaba en BBVA, de los riesgos que analizaba, de todo lo que hacía en los mercados de capitales y de la importancia, que es muy importante en la vida, que las fórmulas sean dos veces derivables, el C2. Todo eso se lo conté al pobre Koldo, que con su paciencia infinita me escuchaba y me dejó terminar. Y entonces me habló de otros proyectos muy innovadores que Laboral Kutxa llevaba a cabo y que él dirigía, y me pidió opinión. No tenía que ver con lo que yo hacía en BBVA, pero me encantó. La visión cliente, el mundo de la banca ligada al cliente, me pareció muy interesante. Y así empecé. Y con esta otra persona que os he mencionado, ya os he mencionado tres grandes referentes, ahora viene el cuarto, con Koldo, en estos 14 años, aprendí también que en la ecuación de valor hay que poner siempre a las personas, ya sean compañeros de equipo, ya sean clientes, ya sean tus jefes, hay que poner a las personas también en la ecuación. Y como líder de equipo, pues tener un referente así es tener un maestro de libro que te deja crecer, te deja promocionar, te acompaña y que en lugar de decirte lo que haría él, te ayuda a pensar qué es lo que tú serías capaz de hacer siendo tú mismo. Y eso es algo que solo los grandes maestros saben hacer y que yo tuve un buen ejemplo durante muchísimos años hasta que se jubiló y me otorgó la responsabilidad de seguir así, de seguir a mí su legado con esa manera de trabajar, de colaborar y de impulsar a los nuevos talentos. Y hasta aquí os he hablado de mi vida profesional, pero falta un fiel acompañante, un profesional del mundo de las telecomunicaciones que no estudiaba en Leioa, pero que rondaba mucho la biblioteca por algunas razones de otro interés, que a día de hoy no es que sea el padre del año para mis hijas, es el padre del mundo, es el mejor padre del mundo, el padre de la década. Que no es un influencer en sus temas de telecomunicaciones, de routing, switching o almacenamiento de estas cositas del Big Data, pero os aseguro que a las 7 de la mañana es un influencer haciendo coletitas, trenzas infantiles, es el rey del total look para niñas de guardería. Y sin su apoyo y su compañía, su constante respaldo y su entusiasmo, yo no estaría hoy aquí. Así que os he hablado de superpoderes, os he hablado de trabajo, de constancia, de deshoras, de personas. No sé, solo me queda pediros que busquéis proyectos, busquéis buenos referentes y buenos líderes que os guíen y os dejen crecer, que sean acompañantes honestos también en vuestra vida. Y en mi opinión, todos estos ingredientes forman parte de una receta, de una buena receta del éxito. No os conforméis. Buscad buenos equipos, porque están ahí fuera. Sois estupendos y hay muchos equipos deseando tener miembros entusiastas como vosotros. Espero que dentro de unos años, alguno de los que estáis ahí sentados, estéis aquí inspirando a gente joven como sois vosotros, con ganas de aprender, que estéis aquí compartiendo vuestra historia, vuestras reflexiones y vuestra receta del éxito a las futuras generaciones, porque se lo merecerán, como hoy os lo merecéis vosotros. Y a mí también me gustaría escuchar vuestra historia, dentro de unos años. Así que yo, por mi parte, ya solo tengo que daros mi más sincera enhorabuena, deciros que podéis estar orgullosos y os deseo la mejor suerte a todos. Muy bien, muy bien. Le voy a pedir a la vicedecana de Posgrados, Recursos Humanos y Economía que vuelva a subir la atril, por favor. Máster en Contaminación y Toxicología Ambientales, Inés Baciero Hernández y Naroa Vázquez Crespo. Zuzeneko problemak izaten dira, eta batzen, irakurtzean badakizute, lerroak ez baldin badaude zenbatuta, lerroak ere arazoak egon daitezke. Bueno, eta benetan eskerrak eman nahi dizkizut, Maria Jose, eman diguzun hitzaldiagatik, ederragatik, eta nik uste dut oso erakargarria izan daitekela hemen graduatu eta titulatu diren guztientzako, ikasle ohi guztientzako. Eta orain emango diot hitza Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate Politika eta Koordinazioko zuzendariari, Miren Artarazi. Mesedez, zurea da hitza. Mahaikideak, irakasleak, egresatuak, gurasoak hor streamingen bidez, jaun andreak, arratsalde on guztioi. Lehenengo eta behin, eskerrik asko, Fernando, ekitaldi honetan parte hartzeko gonbidatzeagatik. Niretzat plazerra eta ohorea da hemen hain egun polit batetan egotea Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko ordezkari bezala. Gaurko ekitaldiaren protagonistak egresatuak zarete. Gaur diploma jasotzeak zuen 4 urtetako lana eta ahaleginen emaitza suposatzen du. Gaur, fakultate honetan eskaintzen diren graduen batetan ikasketa horiek aukeratzeko izan zenituzten arrazoiak gogoratuko dituzue lehen dekanoak aipatu duen bezala. Lehen egunetako urduritasuna, elkarren artean ezagutzen ez zenituzten ikaskide eta gero lagun minak bihurtu zirenak, eta nola ez, azterketen aurreko nerbio uneak espero baino nota gutxiago ateratzen zenuteneko nahigabeak eta kontrakoa gertatzen zeneko pozak. Gogoan dituzue halaber igarotako gauak ikasten, azterketen aurreko egunak aztertzen. Erronkak banan-banan gainditzen joateko gogo betetasuna eta batez ere harrotasuna azken ikasgaia gainditu eta graduatu bihurtu zinetenean. Hau da zuen ordu askotako ahaleginaren saria. Nire zorionik zintzoena benetan ikasketa batzuk burutzeak esfortzua, dedikazioa eta ikasteko gogoa baitakartza. También me gustaría aprovechar este foro para dejar constancia de los últimos resultados de la política del Departamento de Educación, que son múltiples y muy destacables. En lo que se refiere a la formación, cabe destacar los avances desarrollados en el ámbito de la estrategia Universidad más Empresa, que comenzó en el año 2017. Estamos trabajando ya en la nueva estrategia Universidad más Empresa con horizonte 2024, con objetivos más ambiciosos y líneas de actuación renovadas, en la que la colaboración y la suma Universidad más Empresa seguirá siendo el núcleo de nuestra labor. En cuanto al trabajo desarrollado por el clúster Laugune, se ha avanzado en los siguientes ámbitos singularmente. Hemos coordinado esfuerzos de todas las universidades en el diseño del primer programa formativo Laugune, en colaboración con el grupo de pilotaje de Industria 4.0. Hemos impulsado el catálogo de titulaciones universitarias duales en Euskadi. En el sistema universitario vasco son ya 49 las titulaciones que han logrado la mención dual. Y hemos promovido el mapa de capacidades formativas, investigadoras y de transferencia I+D+I en industrias culturales y creativas, integrando 31 facultades y centros universitarios y de enseñanzas artísticas superiores. Ikerkuntzari dagokionez, talentua sortzea herri honetako berrikuntza politiken erdigunean kokatzea bultzatuko dugu. Honako helburu hau dugu, Euskadiren garapen zientifiko eta teknologikoari estuki lotutako jarduera gisa, irakaslearen zeregina eta formazioari balorea ematea. Eta lan ildo honetan, Ikerbasque egiten ari den lan garrantzitsua nabarmendu nahi dut. Gobernuaren beste politika nagusi baten bultzatzaile gisa. Talentua erakarri eta hemen eusteko zeregina horrek ahalbidetzen baitugu ikerketan aurrera egitea eta RIS 3 estrategia indartzea. Dakizuenez, duela 15 urte sortu zen Ikerbasque, erkidego honetan administrazioa, unibertsitateak nahiz enpresek urte luzez burutzen ari diren ikerketa zientifikoa indartzeko helburuz. Momentu honetan, eragin biderkatzailea izaten duen 284 ikertzailek parte hartzen dute, ikertzaileak erakarriz eta kontratatuz. Ikerbasque langilea buru dituzten ikerketa taldeetan 1000 pertsona baino gehiago ari dira lanean. Quiero también mencionar Los programas IKUR y Linker para impulsar que Euskadi sea referente a nivel mundial en 4 áreas de investigación de excelencia en 2030. El programa IKUR se centra en la agenda de investigación y la generación de talento en los ámbitos IKUR. Adicionalmente, se ha dotado el programa Linker de grandes infraestructuras científicas singulares para investigación de excelencia. Hemos comenzado con la adquisición del microscopio criogénico más avanzado del sur de Europa y el programa Linker abordará el desarrollo de infraestructuras para albergar laboratorios y grupos de investigación vinculados a los polos que se generarán en los ámbitos IKUR. El objetivo es impulsar una infraestructura Linker en cada área IKUR. Prestakuntza on batek pertsonen lan egiteko eta ongizatearen aukerak zabaldu ez ezik, hausnarketa eta espiritu kritikorako ere laguntzen du. Izan ere, hausnarketa eta espiritu kritikoa lagungarri zaizkigu aukeratu behar denean eta alderdi pribatuei edo proiektu sozial handiagoko beste batzuei buruz erabakiak hartu behar direnean. Por eso, en nombre del Departamento de Educación del Gobierno vasco, os felicito a todos y cada uno de vosotros y de vosotras, y os deseo mucha suerte en esta nueva etapa que comienza hoy. Eta zorionak emateaz gain, eskerrak ematen dizkizuet. Izan ere, modu batetara edo bestera, euskal gizartea hobea izan dadin lagunduko duzue guztiok. Eskerrik asko. Mila esker Miren, hitzaldiagatik eta baita ere, ekitaldi solemne eta akademiko honetan parte hartzeagatik. Eta orain emango diot hitza eta ja amaiera aurrean, sartzen garela, eta klausura egiteko Bizkaiko kampuseko errektore ordeari, Gorka Morenori, eta zurea da hitza. Arratsalde on guztioi, agintariak, ikasle, irakasle, bai, personal de administración y servicios, eta streamingen bada ere, guraso, lagun guztioi, dekanoak esan duen bezala, pena bat da bertan danok ezin izatea, baina badakigu zein dan egoera, ez da? Niretzat plazer bat da, hemen egotea. Horrelako ekitaldiak oso politak dira beti, oso hunkigarriak eta benetan disfrutatzekoak, bai? Badakit, ostiral arratsalde batean gauza asko egin daitezkela. Hemen egotea ez da makala eta benetan, eskerrak ematen dizkizuet gonbidapenagatik, bai? Eta noski, zorionak eman nahi dizkizuet, bai, egresatu guztioi, bai, gradua bukatu duzuen guztioi eta ekitaldi honetan zaudetenei. Horrelako ekitaldiak nire ustez behar beharrezkoak dira eta are gehiago, gauden egoeran badakigu zaila dala, badakigu, osasun baldintzak bete behar ditugula, baina badakit ere zuen kasuan, urte gogorrak izan direla. Bai, ez da izan, gauza normala, gaur bertan esan dugun bezala, hemen ez daude zuen gertukoak eta, ikusi dugun bezala, urte gogorrak izan dira. Zentzu horretan, horrelako ekitaldiak, inoiz baino, garrantzitsuak dira eta are gehiago nik uste, zoriondu behar dela, ez? Zailtasunak zailtasun aurrera egin duzuelako. Hemen aipatu egiten zan, ez da, ezagutzen maleta bat, superbotereak ere aipatu egiten ziren, guzti horrekin argi dago etorkizuna zuena dala. Bai? Badakit bide gurutzea dala, nik uste horrelako ekitaldietara etortzen garenean, danoi etortzen zaigula burura, zuen momentu hau, ez da, bide gurutze hau, zer egin, jarraitu ikasten, lan merkatura sartzen, ez dira momentu errazak, baina argi daukat ere, erabakirik, egokiena, hartuko duzuela. Bukatzen juteko eta gehiegi ez, luzatzearren, espero dut, harrotasunarekin, eramatea, Euskal Herriko Unibertsitatea, la Universidad del País Vasco. Espero que llevéis con orgullo, el nombre de la universidad, tener por seguro que la UPV va a estar orgulloso de vosotros y de vosotras. No os olvidéis también, que podéis seguir siendo parte de la universidad a través de la asociación EHU Alumni. Y para acabar, recordar cuál es el lema de nuestra universidad, de la Universidad del País Vasco, Euskal Herriko Unibertsitatea. Eman ta zabal zazu,. Eman eta zabal zazue, mesedez. Eman eta zabal zazue lortu duzuen ezagutza, superpodere eta maleta ezagutzen maleta hori. Mila esker, eskerrik asko. Eskerrik asko, errektore orde jauna, fakultatearen izenean, eta honekin ekitaldia amaitutzat ematen dugu, baina horrela eta guztiz ere, jakin dezagun, y como todos conocemos, que la universidad tiene un himno. Otras veces solemos tener un coro, pero esto con las transiciones que hemos tenido, es el primer acto de graduación, pues no vamos a tener coro, pero lo que no podemos irnos es sin cantar el himno de la universidad y sin dejarlo aquí. Vamos a cantar todos el Gaudeamus Igitur, puestos de pie. Zorionak guztioi.